Gonbidatua izan naiz eta oso pozik sentitzen naiz. Zer gainera ni ezagutzen nituen ia ikerlan osoko langileak. Zer nire postuan gaitik ezagutzen eman jente pilo bat, orduan danekin, jente askokin bintzat, alkartzeko aukeria oso polita izan da, eta oso gustora nago, danekin. Oso gustora gaitzatzen, nik uste egun politxe izaten dela egun hau bera, bai, aktibidade atletikan nintzen dugulako eta goixien zier, gero bazkaixe eta gero atzaletan gainea porra dantzaldixe eta jentiakin elkarlanien disfrutau beste lanetik kanpoko egoera lagungarrixa eta politxea. Gaurkoa nire bigarren elkarte eguna da eta ilarran oso divertigarria izaten ari da. Alden duz edo lehenengoan sartu berri nintzen eta pixkat moztua nintzen, baina baina jendea ezagutzen dut. Baina egun honekin aukera dut bertze persona batzuk ezagutzea. Neure kasuen jinkana inot eta jinkanakin azkenien taldi hauerak momentuen aukeratu daue antolatzaileak eta jente barrixekin apur bat esautu eta aktibidadiak edo ariketak aurrera du. Horrelako egunak antolatzea oso positua izaten da enpresentzako, pentsatzen dut. Ez dut enun horrelako ezer ezagutua, baina ilarran oso positua iruditzen zaiz, aukera ematen dizu zure egunerokotasunean ezagutzeko aukera ez duzun jendeakin tratatzeko. Orduan, azkenean zure zirkulua edo zabaltzeko aukera dago.